gaude konpartzakide egunean, hilabete eta gutxi geratzen da aste nagusia hasteko. Aktibatu egin gara konpartzak eta hor gaude. Konpartzak eguna da, igurren zait, azkenean aste nagusirako motorra berotzeko delako. Egun polita da, biltzen gara pizka bat konpartzero banak eta aste nagusian atarian egiten dugu festa bat. Asko lanik eta gero azkenean irabazi dugu pintzu txapelketa Marijaiaren bikinia egin ondoren. Eta bueno, honen ospatuko dugu ondo gotila ederrarekin. Elkarlan Ugolde kanpainarekin gaude, 40 urte pasa dira, 93an egon ziren Ugolde horietatik, eta tur bat egongo da, San Anton Zubitik udaletxera, eta pizka bat azalduko da, garai hortan egon zen lankidetza, kooperazioa. Dira aukera berriak, aukera berriak. Horatzen naiz guzan egon nintzela Urasio eta zeme mota txukatzen dira ura gainozka egiten zula ibaian, eta gero arratsaldean izan zen niztolakoa, gero jaketa izan alde zarra lokatzez betetan. Garrantzitsuena, txupin garbi bat, erasoen gabeko aste nagusi bat, eta ondo pasatzeko eta iluso pasatzeko aste nagusi bat. Margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuin ederrenak, irekiko ditugu batera ateak, oihartzunak ekarri ditzala erantzunak, ta aukera berriak. Saria ongi etorri izango da, bigarren aldiz egiten baldin badago, baina bueno, hemen txai, aber zelan doan.